hori izan da, jode, zuzaten gozu kalera urten da, eskordien, ateu zarila, balitxuzulako espetakulo monten dugu Pedro Alberti izani. Pedro Alberti izanien, tiene que saber, no, nada de ceremonias religiosas, nada de nada. Orduen, zen ginen, salagarri bat, eta ni, eta beste bi, erumen dune Pedro, elixaragaik, kampo zuen. Claro, eskordi zen bizizan gurezuek, da hor eukien, zera, eta espetrakulue, Durango guztize, gelditu zen, no, estos no pasa por la iglesia, la han llevado y tal, eta, mira, ahí están el cine de compañía. Hori, Durango eskandalu bat izango zen, Eibarren esaterako zen eskandalu. Claro, baina Eibarren ja beste kultura bat egin horren buruz. Bai,